Egun guztioi eta gaurko honetan foru gobernu kontsiluan hartutako hiru erabaki nagusien berri ematera natorkizue, alde batetik eta lenik, laro eta sei lagunek hogasun departamentua indartuko dute, 2000 eta errenta kanpaina galatzeko eta horren inguruan lan poltsa bat abian jarri dugu. Bestalde, irungo egungo tren geltokiaren eremua bizibritzeko eta galatzeko lankidetza hitzarmena onartu dugu gaurko honetan eta horren berri ere emango dizuet. Eta bukatzeko, egun euroko diur laguntza kate alegaia zat onartu dugu baita, landuz proiektua garatzeko. Eta lehenengo erabakiari dagokionez, e, Gipuzako Foru Aldundiak hautapen probetarako deialdi hasiera iragarri dugu gaurko honetan, Gipuzkoako aldizkari ofizialean dagoeneko argitaratu dena, errenta kanpainetan laguntzeko erdi mailako teknikarien lan poltsa bat sortzeko. Poltsa aldi baterako izango da eta aukertutako langileak 86 guztira 2000 eta errenta kampainaren egipuzioan arituko dira batipat. Oazun eta finantzetako departamentua indatuko dute, egin behar e, teknikoetan, e, jende aurreko harretan, edo eta nola ez zalantzak argitzeko. Neure honekin aurre egingo zaie departamentuan sortzen diren ezoiko pertsonal beharrei, zerga etorpenen tramitazioa dela eta Eta guneko nuke, eta ustete orain arte mentzat lortu dugula, eta horrela baratzen dute gaina herritarrek egiten ditugun inkestetan, zerbitzu azkarra, erainkorra eta kalitatezkoa e, bermatu nahi dugulako. Hortengo, berritasun bat ere gaurko honetan adirazineko nuke. Eta da, poltsa honetatik aterako dira, hainbat langileren lan harremana orain arte baino luzeagoa e, izango dela departamentua. Ez da errenta kanpainako hiru hilabetetara mugatuko bakarrik. Izan ere, hamar lagun izendatuko ditugu sei hilabetetarako gutarretik ekainera. Eta errenta kanpainak e, egiteaz gain neko nuke bezaren urteko aitorpenari lotutako proiektu piloto batean e, jardutea pertsona Oiek, eta horretarako gainera e, prestakuntza jasoko dute. Beraz, errenta kampainaz e, egiteaz gain, neko gonduke esan bezala, proiektu piloto bat abian jartzea, bezaren e, urteko aitorpenari lotutako esperientzi piloto bat ere garatzeko. Gipozako foro adundearen asmoa da, 2008. urtean, bezaren aitorpen mekanizatua eskaintzea. Honek ere esan nahi duna da, ba, desburokratizazioen e, inguruan, herritarri ematen digun harreta arreta zerbitzua hobetzearren, ba, pausu batzuk eta erabaki eta ekimen batzuk ari garela e, abian jartzen. Horretarako, datorren urtean, bezaren aitorpenarekin erlazionatutako lehen laguntza bat eskainiko da. Alor honetan dauden beharrak eta betekizunak ezagutzeko. Beraz, beste pausu bat ba nola ez e, finantza eta gozunaren departamentetuk eskintzen den zerbitzua hobetzeko. Zergadunak e, bere likidazioa aurkeztu beharko du eta gero itzultzera e, irten zaionak ba Ohasuneko bulegotara joan ahalko du itzuketa egitera, eh, prozesua e, e guru ustetan nabarmen bizkortuz. E, gaina eskakizun hau esan barra ba, negozio txikiak, dendariak, e, lan egiten dutenak, aspalditik ari direla e, bueno, ba, eskatzen, zerbitzu hau e, abian e, jartzea, jartzea, estadu mailan lehenengoak izango gineateke gainera, eta ulertzen dugu, bueno, ba, erritar kopuru baten beharrei ere, ba, erantzune egiten dugula. Decía que la Diputación, además, ha publicado hoy en el Boletín Oficial de Gipuzkoa la apertura del plazo para la creación de una bolsa de trabajo del personal técnico medio de apoyo a las campañas de renta. Lo solíamos hacer eh, normalmente eh, allá por enero y esta vez lo hemos adelantado en fecha. Por tanto, eh, es una eh, noticia que adelantamos ya al inicio de curso la puesta en marcha de esta bolsa de trabajo. Y tendrá, como no, como bolsa de trabajo un carácter temporal. ¿eh? Y las personas seleccionadas, un total de 86 van a trabajar en la ejecución del programa de la campaña de renta del 2017. Reforzarán el Departamento de, de Hacienda y Finanzas, realizando labores técnicas, la atención al público y, por supuesto, eh, resolviendo todas las dudas de la ciudadanía guipúzcoa. Y la medida responde también a las necesidades extraordinarias del personal del Departamento, que con motivo de la de tramitación de las declaraciones y al objetivo de garantizar un servicio rápido, eficiente y de calidad, necesitamos también eh, incorporar eh, nuevo personal. Y una de las principales novedades de, de este año, y también motivo por el que aprobamos eh, digamos, más rápido que en ocasiones eh, anteriores esta eh, bolsa, es que se va a ampliar el plazo por el que varias de las personas seleccionadas que van a trabajar en el departamento. Que hasta ahora eh, trabajaban eh, durante tres meses y que ahora lo harán hasta eh, junio. Así diez personas se nombrarán para seis meses. Y van a participar, además de la campaña de la renta, trabajarán también en un proyecto piloto en el ámbito de la declaración anual del IVA, para el cual recibirán además una eh, formación ad hoc. La Diputación eh, en este sentido, prevé ofrecer en el 2020 un servicio de declaración mecanizada del IVA. Y en esta edición vamos a poner en marcha una experiencia piloto, una primera experiencia de ayuda eh, en las declaraciones de, del mismo. Por tanto, eh, era una petición que nos realizaban pequeños negocios, eh, comerciantes, hosteleros, que no tienen solamente los recursos suficientes en, en ocasiones, inclusive, pues, para pagar una, una consultora. Y entendíamos que ya también la Administración tiene que atender a este colectivo que venía también pidiendo este servicio. Por tanto, eh, con este servicio eh, de la declaración mecanizada del IVA, eh, la Diputación Foral de Guipúzcoa se pone también en las eh, primeras posiciones del servicio a un colectivo que venía también demandando. El contribuyente tendrá que presentar su declaración y, si le ha salido a devolver, pues podrá acudir a las oficinas de Hacienda pues para llevar a cabo. todo el proceso. ¿no? Y esto, entendemos, va ba, a agilizar significativamente todo eh, el proceso. Bigarren erabakiari helduz eh, elduz, irungo trenbide espazioa, gaurko bilkuran, foru gobernu kontxiloak ere, oniritzia eman dio, aldun irungo udalak, euskoal trenbide zareak eta aditek, ba, sinatu barreko lankidetza itzarmenari. Irungo tren getokiaren ere moa, eta garatzeko. Esan hemen ere, ba, Sobrazki Marisolen Departamentuak e, bueno, ba, informazio gigarri bat ere elareziko e, dizuela, baina nik bai neko nuke bentsat labur-labur adirazi e, zeintzu diren e, mesu nagusienak. Itzarmenak e, erakunde bakoitzak hartu beharreko konpromisoak e, jasotzen ditu, irunen etorkizunerako funtsesko proiektuak jotzen e, e, ditu ez da. Albatetik, trenbidearen egungo arrastoa murriztea. Eta bestaldetik, trenbide sareak okupatzen dituen e, lur zoru e, oiek, ba, dagoeneko irundarren tzat, berreskuratzea, e, albidatuko e, ditu. E, beraz, e, instalazioak modu sakonean berrantolatuz. Adifen jabetzaren dauden ogoita amairu mila metrokarratu berreskuratzea, aurro ikusten ditugu, eta horrek errastuko duena da, bueno, ba, erabiltzen ez diren E, trenbideak, urtetan apakatuta e, dauden hoiek, eta e, dauden bagoi guzti horiek eta kaltotuta dauden pabelloiak duten esparru hoiek guztiak irigintza ikuspuntutik bueno, ba, e, zeharo bizi berritzea. Hori da e, e, gitasmo hitzarmen honen nahi edo helburu nagusia. Eta bestalde, bueno, ba, ez dezagun asko, gipuzkako e, Irunek Irunek Beak dokan eh, garrantzia, ba Gipuzkoako eh, bigarren iria den eh, Irunen konexio beharrei erantzun gondien espazio intermodalare sortzea. Gaur egungo trenbide instalazioak abiadura handiak ekarriko dituen behar berriei ere eh, egokitu egingo gera abiadura handiko nazioarteko tren estazio batekin eta autobus estazio eh, berri batekin. Beraz, eh, bueno, ba espazio bat genukan hor irunen eta erakunde desberdinen arteko hitzarmen honekin egingo duguna da ba berritu, hobentzat, berrasmatu hor inguruan zer nolako instalazio eta ekimen berriak jarri berdiren marcha. Dezia que independientemente que el, el departamento de Garbendia bai tamen a, a informar con más precisión y con más Detalle del, del convenio, sí me gustaría por lo menos decir que en el Consejo de Gobierno Foral eh, ha dado ya el visto bueno al convenio de colaboración a suscribir por una parte la Diputación Foral de Guipúzcoa, junto al Ayuntamiento de Irún, Euskaltrenvi de Sarea y Adif. Y con ello lo que se busca es la regeneración urbana y el desarrollo en el ámbito de la actuación de la estación ferroviaria de Irún. Y el combino de lo que recoge es el compromiso de cada una de las eh, partes, de las instituciones, para acometer eh, un proyecto que es clave también para el futuro de Irún y de los iruneses, ¿no? ya que va a permitir reducir la actual huella que nos ha dejado el tren en el pueblo de Irún y recuperar para los ciudadanos y ciudadanas los suelos ferroviarios liberados mediante la reordenación integral de las instalaciones. Se contempla liberar aproximadamente. 33.800 metros cuadrados de titularidad de Adif, y esto creemos que va a significar pues, toda la regeneración urbana de toda una zona de vías que hoy en día está en desuso, ¿no? con trenes que observamos están estacionados desde hace muchísimos años y con paviones también deteriorados. Eh, también el convenio contempla la creación de un espacio intermodal que va a dar respuesta a las necesidades de conexión que tiene. Irún, no olvidemos que es la segunda localidad más importante del territorio de Guipúzcoa. Y vamos a ir adaptándonos eh, también eh, las actuales instalaciones eh, ferroviarias a las necesidades futuras derivadas de la llegada del tren de alta velocidad, especialmente con la implantación de una nueva estación intermodal de alta velocidad y con la puesta en marcha también de una nueva estación de autobuses. Eta azken erabakia, gaurko bilkuran, kontsiloak erabaki du, eun eh, mila euroko diur laguntza ematea katea legaia entitateari, landuz proiektuaren garapenerako. Basterketa egoran edo arriskuan dauden pertsonen gizarteratze eta laneratzea bultzatzen du, eta hori da helburu eh, nagusia, eta urtea hasieran jarri den jarri nahi dugun eh, na berri dore eh, Kate Katalegaia enplegurako zentro berezia da eta Gipuzkoa osoan banatuta dauden lan zentroetan dauden behatzerun eta berroita, berroita mar pertsonek e, osatzen dute. Dilu honen bitartez, gizarte bastaketarako egoeran edo arriskuan dauden ama pertsonen lan egoera hobetuko dugu denon artea gizateratzeko eta laneratzeko gaikuntza eta lanpostuen laguntzeko prestazioa teknikoa eskainiz. Alundialen aldetik, emandako babes hau, elkarrekin egitasmoaren barruan eh, kokatzen dugu, gogora ezagun, elkarrekin 2008ko ekainan jarri genuela martxan. Eta pixkanaka, pixkanaka ba, lurraldan dauden entitateekin, ba, esaten dugun eh, bezala, enplegurako zentro bereziak ere ba, e, babesten ditugu. Ordutik, bazterkeria arriskuan edo goeran dauden iru mila pertsonen gana iritsi nahi du e, dugu, e, zuzenean egitasmo honen bidez, eta, eta, eta berro eta bostek enplegua dagoeneko topatu duten alik. Pertsona guztion ezkubidekiko zensibizutako e, lurraldea da gurea, baita desgaitasuna duten pertsonek eh hoiekin ere ba, politika berezi e, ekimen bereziak ari gara e, lantzen eta hori da ba dugu Gipuzkoa Gipuzkoatik dugun nortasun ikurretariko bat eta hori ere heldu nahi diogu. Inor atzean ez gelditzea da gure asmoa eta helburua eta nik gaina gure konpromisu zehatza. Herritarrek hirugarren sektoreak eta erakundeok indarrak batzea Da, Eta, Euchi, y berri Decía que hoy también hemos dado luz verde a conceder a la entidad catalegaya una subvención de 100.000 euros para el desarrollo del proyecto Landus, que se puso en marcha a principios de este año y se va a destinar a la inserción sociolaboral de personas que se encuentran en situación o en riesgo de exclusión social. No olvidemos que catalegaya es un centro especial de empleo que lo forman 950 personas, que están repartidas en centros de trabajo en toda Guipúzcoa. Y a través de esta eh, subvención se va a mejorar la empleabilidad de 10 personas en riesgo o en situación de exclusión social, apoyando su capacitación para la integración sociolaboral y la prestación técnica de acompañamiento en el puesto. Y este proyecto lo enmarcamos en la estrategia que estamos liderando desde la Diputación Foral de Guipúzcoa en eso que se conoce como el Carrequín, eh, que fue puesto en marcha en junio del 2016. Y podemos dar también ya empezar a dar los primeros números. Eh, desde entonces eh, se ha beneficiado directamente a cerca de 3.000 personas en riesgo o en situación de exclusión social en Guipúzcoa. Y además de ayudar a esas personas, podemos también ya eh, decir o concluir que 245. Eh, de esas 3.000 han encontrado ya empleo. Guipúzcoa es un territorio sensibilizado con los derechos de todas las personas, incluidas también las que tienen alguna eh, discapacidad o diversidad eh, funcional. Es una de nuestras señas de identidad y en el caso de Catelegaya, pues creo que conecta perfectamente con nuestras fortalezas, como puede ser eh, la industria. Por tanto, nuestro compromiso es que nadie quede atrás, lo venimos diciendo desde el principio de esta legislatura eh, y eso solamente lo podremos eh, trabajar y mantener eh, junto a la ciudadanía pero también como no con todo ese tercer sector tan importante como tan importante en nuestro territorio como también lo remarcamos en más de una ocasión hoy día era vaquia que también en Galdería y Joan dene larun batean alardean izan dako iztilu edukita, eta espaldiko kontua denez, ez dakite zuek zuen estrategia birplanteatzeko du duzuen, ikusita orain artean eduki duzuenak itxura batean ez duela arrakasta hundirik eduki, ze planteamendu duzu ondarri birako eta irunerako. Euskaraz eta gaztalea horna Bai, bueno, lehenik eta benen izan benetan tristea eta tamalgarria izan zela ondarrebian bizi izandakoak eta ikusitakoak asteburu honetan. Inork dezio ez dituen egoerak bizi izan ziren eta uste denok onartzen dugula han bizitakoa ba beste beste atzera pausu bat e, izan dela. Baina nik gaurko honetan bi mezu nahiko nituzke gai honekin bentsat helarazi, ezta? Aldebetetik jetzi ezagun. Jetzi ezagun denok bizitzen ari garen tensio guztia. E, oraindik ere, bai erabidetan, baita e, sare sozialetan eta baita kaleetan ere, e, ari gara e, ikusten eta entzuten mezu e, irangarriak, e, batzuk esaten dute beste zer egin duten, ematen du baita gatazka honetan beste gatazka askotan bezala onak eta txarra daudela, gaiztoak eta eta pertsona onak, Eta nik uste e, oieke guztiak desagartarazten hasi behar dira. Beraz, lehenengo mesua da, oazen gatazka honen aurrean, bizi dugun tensio hori guztia jeistera. Eta beste aldetik, heldu dieza denon artean ere, nola ez e, gatazka honi, heldu dieza e, serio. Hoi bi urte pasadira, eta gatazka horrendik ere hor dago, eta guazen e, denon artean, serio hartzera, ikus puntu guztiak aintzat hartuta, eta gatazka batean beti daude oinarri batzuk egindako lana eta bakoitzak egin behar duena ere erabaki behar dugu. Beraz, em, ordezkari guztiok dugu nola ez em, gure erantzukizun bat, gatazkonekin, bai udalak, bai ondarrabita bai irunen, bai gipuzako jolua dundia, bai uzko janaritza, baina baita herriko elkartek ere badute erantzukizun bat, eta herritar orok ere erantzukizun bat ere badute. Beraz, bakutza bere esparrutik, bere paperean, uste gure onena eman bardugula gatazkoni bukaera bat bilatzeko. egindako lana ere kontuan izan da, iritzi eta ikuspuntu guztiak ere kontuan izan da, eta etorkizuna ere ondo bermatzeko bakuntzaren erantzukizunetik guazen asmatzera gatazka honi nola eman buelta. Baina berriro diot, ez dezagun azkenengo mesuetan irakurri dugun bezala batzuk e, zer egin behar duten Usted, Denon El una de no en Mendic eh, Ateracea. Decía que en relación al, al alarde de, de Ondarribi, pero también haciendo referencia al alarde de, de Irún, creo que lo que hemos vivido en Ondarribi este fin de, tres, este fin de semana pues es verdaderamente triste. Eso hay que decirlo y creo que también todos concluimos en que ha supuesto un paso atrás. 22 años de conflicto que no se resuelve y que además observamos... Pues episodios, de, eh, bueno, pues, eh, episodios que desde luego eh, nos hacen ver que no se avanza y que todavía en unas fiestas, en este caso de un municipio de Guipúzcoa, se viven momentos de tensión como los acontecidos. Y a nosotros nos gustaría hoy lanzar dos mensajes. ¿no? Por un lado, bajemos la tensión, bajemos la tensión declarativa en relación a las declaraciones de unos y de otros, de, de los responsables políticos, de las eh, entidades ciudadanas, eh, de ciudadanos también que expresan, en el mejor de los casos, su opinión, pero también eh, lanzan mensajes y, y ataques personales en, en redes sociales, en artículos de, de opinión. Creo que, en primer lugar, en un conflicto que dura ya 22 años, lo primero que hay que hacer es bajar la tensión. Y, en segundo lugar, nosotros también, en la parte que nos toca como Diputación, nos comprometemos, cómo no, a resolver un conflicto, un conflicto de 22 años en, un, en dos municipios de Guipúzcoa y creemos que ya eh, este conflicto también eh, toca abordarlo teniendo en cuenta todas las ideas, todas las propuestas de las entidades eh, ciudadanas, de las administraciones y de la ciudadanía en general para ello es preciso también analizar el origen del conflicto, cómo se abordó eh, esta cuestión al principio, qué tipo de trabajo se ha realizado hasta la fecha, que reconozco que no ha dado todo el fruto que esperábamos, y cómo podemos abordar el futuro para que tanto en Irún como en Ondarribi podamos celebrar el alarde en paz y en convivencia. Por tanto, creo que eh, tiene muchas aristas, tiene muchos puntos de vista este conflicto y creo que todos ellos son necesarios tenerlos en cuenta para abordar con seriedad, con rigor, el futuro de los alardes en ambos municipios. Sin hacer reflexiones que en, en muchas ocasiones eh, nos han parecido eh, fruto de la improvisación. Y parece que cuando se acercan... Eh, las fiestas eh, se tensionan los mensajes y los quehaceres que unos indican a otros. Creo que es tiempo, tenemos un curso otra vez eh, por delante para abordar, insisto, con rigor, pero también reconociendo que este conflicto no se está solucionando y que es momento también de abordarlo, solamente con otro espíritu, con otras ganas, eh, el quehacer a futuro en, ambos, en, ambos, eh, en ambas localidades. beste galdera bat duket, ekotasaren inguruko hausunarketa hasiko duzu, eh, e, besterik gabe. Eh, ez da izan mai inguru hori noski, e, mai gainean ze ze jarriko da, ze planteamendu jarriko da. modu ez, ez, eta ez eta aurratu nahi, e, lehen le bizi le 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 ez dakitelako zehatz mehat zeh zer den e, landuko dena, zen den e, zen izango den proposamena, baina utzi dezagun baita nola ez e, bilera ospetsari eta horren ondoriozi ingo dugu hornoketarik. Besterik? Ez?